Urte gogorra amaitzen dugu gaur, baina itxaropenezko mezua eman nahi dut. Lehengoetan, krisialdiak gainditu ditugu eta oraingoari ere irabazten ari gatzaio. Euskal gizartea indartsua da, hiritar beharginak eta ekimen handiko enpresariak ditugu indarrak batuz aurrera ateratzen ari gara. Lehenik txarto pasatzen ari diren pertsonei zuzendu nahi natzaie. Langabezian daudenei ai zuzen. Ez daude bakarrik, guztien laguntza izango duten. Arazoak izan dituzten enpresari, merkatari eta autonomoak ere gogoratu nahi ditut. Unerik gogorrena igaro da. Urtean zehar norbait galdu duten familien atsekabea ere. Maila gainean jarri nahi dut. Joan diren guztien izenean 3 pertsona gogoratu gura ditut. Xabier Lete, poeta, askatasun zalea beti, eskua jaso eta aizerik ezin heldu. Marcelino Camacho, langilea eta langileen alde egin zuena beti. Eta hirugarrena, ez zaigu joan, bortxakeria azkendu digute. Cristina Esteban, indarkeria matxistaz bere bikote oiak erail zuena. Egunero, beldurrez bizi diren emakumeen samina arindu nahi nuke. Gure bitarteko guztiak jarriko ditugu gaitz madarikatu hau betiko amaitu dadin. Egunotan, familiako guztiak batu ezin izan dutenekin ator-ator abestu nahi nuke, baita ere, kanpotik etorrita gabonak bakardadean pasatu duten guztiekin. Guztiekin bat egin nahi dut Euskadin inor baztertua gera ez dadin. Alegin handia egiten ari gara, hiritarren arteko elkartasuna guztiongana heltzeko. Indarrak batzen jakin dugu eta gogorrena gainditu dugu ateratzen ari gara. Iaz baino hobeto gaude, gure ekonomia hazten ari da. Langabezia gutxituz, oraindik nahikoa ez den arren. Hobeto gaude, baina gehiago ahal dugu euskaldunok eta datorren urtean guztion artean lortuko dugu. Euskadiko ekonomiaren lehiakortasuna handitu behar dugu eta mundu zabalera irten gure produktuak saltzera. Brasil eta Txinara lagundu ditut eta ikusi dut lortzen ari direla. Euskal enpresak munduan zehar ari dira, merkatu berrien bila. Mundua aldatzen ari da eta Euskadi ere bai. Herrialde modernoa gara eta ez ditugu galdu nahi etorkizunak eskaintzen dituen aukera berriak. Etorkizuna zalantzaz betea da, aldakorra, baina gure buruarengan konfiantza daukagu euskaldunok. Gure ondarea pertsonak dira, gure aberastasun bakarra galitatezko lana da. Guztion artean Euskadi hiri handi bat bihurtu behar dugu, ezagutzan oinarritzen den metropolia. Jakintzan eta berrikuntzan indarra hartzen duena ekonomia lehiakorra sortuz. Lurraldeen arteko tirabirak alde batera utzi behar ditugu betiko. Gazteei esan nahi diet euren etorkizuna hemen dagoela. Euskadin beren bizi proiektua eraikitzeko aukera izango dutela. Guztion artean benetan merezi duten baloreak defendituko ditugula. Askatasuna, aukera berdintasuna, elkartasuna, mundu hobe bat eraikitzeko modua daukagula. Erasoka ari diren espekulatzaile arroei muga jarri behar zaizkie. Nik txikien apaltasunarekin baina herri handi baten interesak defenditzeak ematen didan indarrarekin mundu zabalean demokrazia handiagoa eskatuko dut botere ilun guztiak hiritarren kontrolpean egon daitezen. Eta batez ere, guztion askatasunaren alde egingo dugu. Urteetan, gure amets handia, terrorismoarekin amaitzea izan da. Itxaropen zabalagoarekin amaitzen dugu urtea. Terrorismoak eragin dituen mota guztiko biktimak gogoratu nahi ditut gaur, jakinda amets gaizto honen amaierara heltzen ari garela. Demokraziaren alde beren bizia galdu dutenei, eskerona erakutsi nahi diet guztion izenean. Gogor eutsi diegu balio demokratikoen defentsari, intolerantzia eta indarkeria baztertu ditugu Euskadiko kaleetatik.
Datorren urtean, askatasuna indartuz joango da. Euskadi berri eta tolerantea sakonduz, beldurrik gabekoa. Datorren urtea hobea izango da. Aurrera egingo dugu elkarrekin, elkarbizitza bultzatuz. Zorionak eta urte berriak.